Lizardiren liburua, libururik nagusiena, alegia, 1932an atera zen, publikatu zen, eta harrezkero argitaratu dira beste 6 edizio edo, dana desberdinak, batzutan bihozbegietan, beste batzutan bihozbegietan eta umezurtz olerkiak, poeta hilda gero ateratako liburua, hurrengoan berriz txertatuz poema solte batzuk, hurrengoan horiek kenduz eta beste batzuk sartuz. Bestalde, sarean poemak badaude, baina ez guztiak, eta gainera batzuk bersio zaharrean edo hasierako bersioan. Euskara Batuan ere badago, bihozbegietan, baina, Euskara Batuan jarrita, baina tartean erabaki diskutigarri batzuk hartuta. Eta liburu dendetan, merkatuan esango genuke, liburu dendetan ez dago liburu poema guztiak biltzen dituen libururik ez dago. Liburutegietara jo behar da, hortarako. Orduan, helburu nagusia da, liburu batean, Lizardiren poema guztiak biltzea eta irakurleari eskaintzea liburuan. Euskaltzaindiak digitalizatuko duen esperantzaz. Helburu nagusia hori baldin bada, liburu batean biltzea poema guztiak, bestalde badaude azpi edo baita ere helburu nagusi batzuk. Eta lehenengoa da, berez liburu hau oinarrituta dago 1984an klasikoak bilduma atera zuen edizioan, guk prestatuta. Eta horrekiko berrikuntza batzuk badaude. Zeren eta edizio hartan publikatu ziren orduan, 26-27 urte da, publikatu ziren ordura arte ezagutzen ziren poema guztiak, 54. Baina orain eskuratu ditugu beste 2. Inigo Agirre Zubiaren laguntzaz edo eskuzabaltasunez Lizardiren biloba. Eta beraz, 56 poema biltzen dira, edo 53 segun nola kontatzen diren. Hori da lehenengo berrikuntza. Eta bigarrena da, poema guztiak, ez bihozbegietan bakarrik, poema guztiak Euskara Batuan jarri direla. Horrekin, irakurleari traba linguistiko batzuk edo oztopo linguistiko batzuk leundu nahi zaizkio. Ez erabat, ezin bai dira neurtiz guztik Euskara Batuan jarri. Baina bai gehienak eta ia esango genuke azkenean Lizardi Euskara Batuan dago, naiz eta gauza batzutan ezin izan egokitu. Eta horiek dira helburu nagusienak. Eta noski, 84ko edizioari begira, oinoarrak orduan ere asko ziren, zehaztu egin dira, gaurkoet egin dira. Nik ordu ezkero zertxobait ikasi dut, eta poemak ere arreta gehiago irakurri izan ditut, eta orduan oharrak zuzendu egin ditugu batzuk. Eta gero gaineratu egin dugu baita ere ataltxo bat, non argitzen den egokitu ezin izan diren hitzak zergatik ezin izan dira egokitu. Jarriz, modu telegrafikoz, laburki, baina hizkuntzalariek nahi baldin badute konprobatu, hoientzako ataltxo bat edo agian ez irakurle ohikoari, baina bai nahi duten edo zalantzak ikusten dituztenentzako. Liburuaren edukiak ez dauka misteriorik. Edukirik printzipalena, importantena dira 56 poema horiek Lizardiren poemak. Aurretik liburuak ditu 2 sarrera. Lehenengo sarreran, hau berria da, ez da 84koa. Lehenengo sarreran esplikatzen da nola egindan eta zergatik egindan egokitzapena, Euskara Baturako egokitzapena. Oztopoak, puntu eztabaidagarriak, zalantzak eta ze pausok eman diran konkretuki. Eta bigarrenean esplikatzen da Lizardiren poesia gintza. Hau 84koa da, baina baita ere pixka bat berritua edo osatua edo kimatua. Lizardiren poesiaren
azterketa nahiko sakona. Eta gero bukaeran bi erantzkin. Batean, oinu harretan atera diren edo jarri diren hitzak berriro zerrendan jarri bilatu nahi izan ezkero. Eta beste aldetik baitaren onomastika, alegia pertsonen eta leku izenak argituz zerrenda batean. Eta erdian noski poemarioa, poemak 56 poema horiek zatituta 3 partetan. Lehenengo partean agertzen dira bihozbegietan, zeren eta bihozbegietan da ardatza. Orduan parteak antolatu dira bihozbegietan ni begira. Lehenengo partea da bihozbegietanen agertu ez ziren poemak, aurretik egin ziren poemak, baina gero bihozbegietanen jaso ez zirenak. Eta badira 18. Zeren eta beste pare bat o 3 sartu egin zituen poetak bihozbegietan poemario nagusian. Baina badaude 18 edo gehi bat hasieran. Gero dator bihozbegietan. Lehenengo partean poeta dabil Aztamuka. Ikusiko du irakurleak poesiak, poemak ez direla maila hondikoa edo bikainak. Badaude xehetasunak, hala ere, aurreratzen dutenak gero etorriko dana. Baina Aztamuka dabil poeta, bai linguistikoki, bai ideietan, bai formetan, eta gero bihozbegietanen bere bikaintasun osoa lortzen du. Eta hor dago Lizardi bete-betean bere poema nagusiekin. Eta gero 3. partean dator Lizardi bihozbegietan publikatu eta atera zituen bizpahiru edo 3 poema eta gero zirriborraturik utzi zuen Umezurtz olerkiak. Aitzolek, euskaltzaleak elkarteak eta bere lagunek eta lankidek publikatu egin zuten Lizardi hil eta gero. Eta gero bukaeran gelditzen da Euskal Pizkundea poema ezaguna. Belabaienek berreskuratu zuena geroxeago beste olerkari baten bidez edo errezitadore baten bidez edo gogoan zeukana. Horiek dira liburuaren edukiak. Diskutitu daiteke zein izan zitekeen egiturarik egokiena, batez ere poemena. Aurrena bihozbegietan eta ero bestiak. Eta bada hori defenditzen duna. Baina ez dut uste poeta edo artista baten ibilbidea esplikatu behar danean poema edo pintura edo musika edo onenetatik hasi behar denik. Bestela, gero zertarako letu gainerakoa. Ez da prozesua ikusteko. Aurrena, bera, poeta, lehen zantetan bezala, nola Aztamuka dabilen, gero bikaintasuna eta gero zirriborratuta utzi zituenak. Horrela, hobeto ikusten da, benetan ze jauzik eman zituen Lizardik. Bestela, ez da nire ustez egokia bestelako banaketarik.